Atxaldeon, aurten ailatu ia herriko festak, Corpus jaiak. Aurten guri tokatu zaigu zutiria botatzea. Zutia guk piztuko dugu, baina guk oain dela 25 urte hasi ginen ian txistua jotzen. Gukin beste txistulari batzuk baita bat zeuden. Aitor, Igane, Inigo, Ainara. Eta haien aurretik gane baita bat zeuden beste batzuk. Pedro, Javier, Jose. Eta haiek baita zutiri honen partein egin dituzke. Beste alderik handi baita, eskarrak egin dituzke gure irakasle izan zian, Joselu, Marga, eta bereziki Javier Sarasai. Beak momentu batean indako lanagatik izan ez balitz, segur ez ginelako gaur hemenengo. Eta amaitzeko urrungo egunetan, Burundi eta erraldoietan, eta ostiraren dagoen emanaldin ikusiko zaiturakoan, eta beste herriko ekintzatan baita, eta ondo pasa festak, da beste gana, hau banetako festak, da hau baneta.